Esne gaina, naita, jakinda gero hemen denbora egongo zela kanpoan, izozgailuan izan dut. Ze esne gaina arrotzeko, bai komeni da, hotz-hotza egotea. Orduan oin, ur beroakin garbitu dut, baina bukaeran oin urrotza eman diot, eta hotza daukagu. Eta oin ingo duguna da, hori, barruko betegarri izango dela esne gaina arrotu bat, baina gu botako diogu gazta krematxu pixkat eta honek gorputza emango dio. Bueno. Gazta krematxue. Eta glas azukrea botako diogu. Eta honi ere, eragin, baina ez nahi beste. Ze bestela, zein zan, zure izeba ero etxean gurin jaien zuena? Bai, izeba pili. Pili ziganda musu bat hemendik, kariño. Maikia. Ja, horre, bai, baina, bueno, Pili, zuretzako badauka bitza kariñoro maitia, niretzako ez, niretzako egunon, arratzaldeon zigor bakarrik. Hola, Hemen, bakoitzari bere dosie. Bueno, hau nahi baldin baduzue, ongi neurtuta, euki beharko dituzue alako txarro batzuk eta bestela begira. Guk hemen asko, neurri hori askotan. 160 jetxiko izut? Bai, favorez, pixkat, oinarri ongi hartzeko bi kolpetxe eman eta barrua joa. Eta nik hemen, hoxe, esne gaina montatuko dut. Esan bezala, esne gainakin, adi egon gainean egon, jekuste duzuenen gorputza daukala, gelditu. Bestela, horitzen hasiko zaigu eta bilakatuko zaigu gurina. Eta gurina, hemen daukago ya, nahikoa, barra-barra. Oin, itxengo du bizkotxoak eukina egin da egon arte, ostuko ditugu, eta ordu, hau arrotuta izango dut, eta montatzia da gero, ez? Hemen ingo du lana.